Tekniko aurreskolan ere bidean gara. Presoak etxera! Ekainaren 4an, denok Donostiara. Presoak etxera! Joateko bide, ez aldun posible, joan dena itzultzerik libre. Bide, oinazpiko bide, ez aldu posible, izaterik zeinbait eskubide. Erantzun ezan bide, zein duna norabide. Erantzun ezak bide, noiz helduko aiz libre. Etxera libre. Dispertsio bide, ez aldun posible, denak izaterik errikide. Bide, zapalduen bide, ez aldu posible, zutik ibiltzea ire. Erantzun ezan bide, ez zuten posible. Erantzun ezak bide, izan gaitezen libre. Bidez bide, libre. Pauso bakoitzan atzetik bestea, bizikidetza jarrita elbide. Denak eskubide denen jabe, bide baten zailena da astea. Herri gaztea, luze bidea, gelditzeko batere astirik gabe. Hasia da sentitzen ekea, talare oinez izan arte libre. Batuz, elkartasuna sendotu. Ekainaren 4an, denok Donostiara.